Geube pagara itsasoa. Zenbat urtegaz hasi zinen lanean? Niri ez gaztan gustaten ez ikasti, eta orduan amak esaztan, hola nik ezin zen geon, ero biharrea, ero ikasi. Eta nik esan, orduan biharrea nu. Eta orduan egoazen pila bat. 86 egoazen 140 bat txalopa ondarro. Eta orduan egoan biharra, ni harina guazin itxan, 14 urteaz hasi itxan, eta lehengoko deskargi zan 1.100 peseta, deskargi. Akordaten zara soldateagaz, Bai, eta 2.500 kaja arrain ekarri ben. 7 ordo eren gendun biharra, zeiro 7 ordo. Aian itxan etxean ehar baten gexa enu biharrea. Eta esaten gexa enu, urrengoko honin bebai, eta urrengoko honin bebai. Eta zenbat urte holan? Onberrota 14 urakat. Hasi nitxanin 17 urte neukazen, eta izan zen aman gurasuk txalopak eukezen, bizitza guztin eukidabe txalopak. Orduan hor hasi nitxan bajaten porture, enpakadaro modure amaz da nire eman koñatak eta isikokin eta amena hondikan jarraitzen dut, ze uste gustatzen gazda. Orduan jarraitzu itzen dut bertan. Zuen beharra zein izan da? Nik gure biharra zan txalopak etorten dizinin, kajak ekartezkun, eta horretxek kajak ekartemen plastiku eta izotza. Hori izotza eta plastiku zarra kendu, pixa, ondo etozenak, pixa, eta gero basailkatu. Eurak armadorik esatezkun, baleatza, amentxe, mediani, amentxe, gordia, amentxe. Eske, zuentzako, lehatza da, dana bardin, eta ez da bardin. Pixukin du. Neurrien arabera eta pisuaren arabera izen diferenteak dekoz, ezta? Eta zeintzuk, ze izen dekoz? Batu, dakazu karioka, karioka, popular, korriente, gorda, mediana, merluza. Zuentzako dana da merluza, baina ez da dana. Hemen lehatza esatetzau 3 kilotik gora. Generalin itxosotik horre danak etorten di nastata. Eta gure biharrara zailkatzi. Eta gure pixu konetxetiz. Eskuk. Ja baki hau, pieza bat hartzen marou, ero besti baki hau zardan. Eta dudibak hau, pixurak hau ondun eta juten zazpixatea. Porque, claro, diro bardine ez da gualixo bardine. Kilo biku, ero bitxerdiku. Ero bitxerdiku, ero iruku, orduan zailkatu bizu. Baina gitxiba gora bera guk generalin ez dau faiaten. Da presizu bardine ez daukele saltzeko sasoin, guk enpresaten dugu horre banan klasifika, tamainoz, da pixoz. Da, lehatza modure eroten da zapu, da gero bebai perloi etorten diz, gramukin aparta berseten du, neskazarrak zapetzau. Ezke, hainbeste klase arrain desbardin dezke. Eta hasi zinenean, nok irekatzi eutzun horredanak bere iztuten eta edo praktikeagaz? Eñaz. Bajata ikasi irain, zaten galko men. Eñaz, da, baguz bat urte daruten, portu, 40 urtero darut. Eta zuek zelan jakiten zenduen, nos etorri behar dozuen, nos ailegako diren txalupak? Armadorik etxeskun deitxu. Pertsona bat eukan, dakarre ontxe bebai, guk diarrentzai esaten gentzan. Eta esaten berdot, 10 andra, ero 15 andra, arratzaldeko 7etan, ero goxeko ordu batetan. Nik 18 eta 15 urte harteta, egunero gaungan. Domeketan hasten ginean, eguerdixan,
Eta domeketan egurrexan hasi, igual, astelen goxin amaitzen genuen, igual 3 txalopa edo perpaten genuen, eta batzutan laue bai. Eta gero bajara ginen ostara astelen gabaz, hemen beti bierra gabetan egin izan du. Gabaz, beti. Da gero baja astelen gabaz, da igual baja gabeko 10 urrengoko goxeko 4 artero. Da barriro martitzen, da barriro eguazten. Eta zatzut, inoiz baixakutan, da igual astin zir, ba igual 10, 12 eta inkluso 14 bai deskarga etxen genuen. 14 deskarga alober bakotxe bidertute ba astin zirre hileku politxataten genuen. Lehen hazin, lehenengoko gauzi. Egurrezko kajak, nahi dan beste pixokuk. Gero, karruk. Ja honesta karroik, ez da egurrezko kajaik. Gero, geuko biltzen genuen pila bat erropa, claro, hotza. Zapatape, zin orduan katiuskan tipoa, baina baju hauak. Gu txanklok esaten gentzan. Eta zin gomaskuk, hotza, klar, edurran tartin, hainkak edurra tartin beti. Hainkak, hotzak, eskarpina jantzi, laupare kaltzetin, bueno. Eta mantala, ondak hauz, ternuako ternuako jartzak, isebez, jaztezu, holako termiko bat, eta jaztakazu hotzik. Bai, bategaz nahiko. Gero botape bai ebiltzen dugu, mendiko botak morukuk, Bai. eta jaztezuelako bat, eskelena zan. Beste baldintza batzuk ez da. Gu behar ginakaz. Behar ginigaz, gaz, entre comillas, gaz autonomak, baina ez gaz autonomak. Gaz autonomak geu paten duguelako seguru, geure guantak geu paten dugu, amantalak, erropa bustik geu paten dugu, eta gainetik armadorik epintxesku ordu, ze ordutan bajadi gazen, eta zelako soldati. Beratu, eni hazin nintxean inondala 40 urte, 1000 egun pesetazin. Eta gaur egunin, kobraten da, 55 €. Bardine, 3 ordo biharra etxemazu, ero 8 ordo etxemazu. Claro, sasoi beten zuek hemen gure beste beharra ukitzen zenduen. Baina, claro, hori gero urteakaz bajetan joan zen, eta zer itzen zenduen? Ez eukan beste erremeixoik, beste bihar bat opati. Batzu, etxik garritzen, beste batzuk umi zaintzen, baina, claro, 3 txalopaz, como comprenderás, 3 txalopa etxemazu aztin, egun de 50 euroaz, como que no te da. Kontuk ez da bemoten. Ezetarako ez da bemoten horrek. Gero egon gaina eskatzen dozku, faturak egin behar dugu, presentan berri esaten dugu, IVA deklaran berri esaten dugu, autonomo geuko ordaintzen dugu, gu gaztuak hau gaur egun, geixa, irabazixe baino.